Kaixo. Ordubiak eta 23 dira oraintxe eta Genevan gaude, Berriako kazetariok. Eta oraintxe bertan Herritunan zentroak jakinarazi du ofizialki eta publikoki ETAk bukatu duela bere ibilbidea. Ordubi tarditatik aurrera jakingo da guztia, Berriak ere horren berri emango du eta zentroko zuzendariak David Harlandek esan du jaso dutela ETAren agiria, bukaerako agiria. Egiaztatu dutela, Frantziako eta Espainiako gobernuak horren berri badutela, beraien bidez, eta aipatu du, irumila bat lagunek izan dutela, ETAren azkeneko eztabaidan parte hartzeko aukera, irumila militante, eguneko 93 bozkatu dutela alde, agiria bera erakutsi du, irakurri du, eta azkenean ez da grabaziorik eta entzun, baina hori izan da, publikoa da, ofiziala da, ETAk bukatu du bere ibilbidea.